Ba, gehiago jakiteko gurean da, Onintza Oleaga, EH Bilduko udalgintza arduraduna, egunon? Egunon. Aipatzen genuen, EH Bilduko udalgintzan eragin zabala duenez horre erronka, izan daitekela politikak bateratu eta lehentasunak bateratzea, halako beharretan lan egiten zuen? Bai, bai, justo horretara datorren, larun batean egingo duen konferentzia municipalista ez ba, bagara behin baino gehiagotan esan izan dugun moduan herri honetan lehenindar municipalista, lehenindar politikoa gara ez soi municipalismoan bosketan ere go Euskal Herrian, eta hori bai baliatu behar dugu ba, herri honetan politika publiko berdintzaleagoak egiteko, eta baita ere bueno, ba, herri honek subiranotasuna era urratsak eman ditzan. Eta horretarako, bueno, ezinbestean, ba, bai egin beharra duguna da, ba, indarrak batu, norabidea guztion artean zehaztu, eta hurrengo urratsak, ba, guztion artean ere eztabaidatu, eta ba, ibilbide horria idatzi, ez da? Hor, larun batean izango den ziklo municipalista berriaren norabidea, ere, zentzu honetan zeintzuk izango dira berritasunak EH Bilduren partetik? Bueno, berritasun handiena agian ja esarri genuen ziklo municipalista berria hasi baino lehen, ez? Iaz otsailean jardunaldi batzuk egin genituen, bertan bai iparra bera zehaztu genituen, bost erronka herri honek dituen bost erronka nagusiak edo garaikideak zehaztu genituen, eta horrei ba, erantzun bat emateko 17 ildo zehaztu genituen, besteak beste, trantsizio energetikoa, trantsizio ekosoziala bere osotasunean ere, politika berdintzaleagoak, zaintza, euskara eta euskal kultura, eta beste batzuk beraien artean, ez? Orduan, guk bai uste dugu, bueno, ba, batetik ziklo municipalista berri horretarako otsailean iaz jada prestatzen hasi ginen, maiatzean ba, herritarrek konfiantza eman ziguten, eta horren ondorio da, 149 alkatetza gobernatzen ditugula, besteak beste, Iruña, udala eta Gasteizen ere lehen indarra izan ginela, eta horrek ematen diguna da, bueno, ba, herri honek eman digun konfiantza horrei arduraz erantzun behar diogula. Eta arduraz erantzutea esaten dugunean da, ba, hori zebera, ez? Herritarre konfiantza jarri dute gugan, uste dutelako, EH Bildu bai dela tresna bat, beraien bizitza, eta lurralde hau bera, lurralde honetan bizitzea hobetzeko albideratzen duena, eta horixe bera da ba, erantzunkizunez erantzun behar duguna, ez soilik guk gobernuetan gaudenak, bai alkatetzetan zein eskualde mailako gobernuetan egon gaitezkeen hoietan, baita oposizioan lan egiten dugunean, ez, proposamenak eginez eta lan eginez, bai gobernuan dauden horiekin, baina batez ere herritarrekin, ba, herritarrei entzun, herritarrei entzuten zaienean herritarrak aintzat hartu, batez ere hori, eta beraien arazoa konpontzeko bideak aztertu, eta batez ere ba, konponbideak mai gainean jartzeko lan eginez. Eta uste dugu hori lan hori ba, udaletatik azten dela, ez? Lentxo esan duzuen bezala, ba, udalak badirelako herritarren gandik, gertuen dauden erakundeak, herritarre konfiantza esartzen duten erakundeak, eta esan gainezak ere, bueno, eskuekin ukitzen dituzten erakundeak direlako, eta hori ere oso garrantzitsua delako, ba, herritarren konfiantza hori irabazteko. Hor, esparruka landuko diren erronka dira aipatzen zenituen hori, trantsizio soziala, gizarte berdintzalea, eta euskara eta kultura, hau dira udalgintzan edota herritarrek beraiek ere aldaketa eskatzen duten esparruak. Bai, esan genezake, aipatu dan konfiantza hori badatorrela ere, bueno, ba, mai gainean jarri izan ditugun soluzio bide horiek, ez, badaugu EH Bildun 12 urtetako esperientzia municipalista bat, aurretik ere esker subiranistak esperientzia municipalista oso luzea eta emankorra izan du, baina azken 12 urte hauetan asko ikasi dugu, bai gobernatzeko eran, eta baita ere herritarrak kezkatzen dituzten gaien inguruan, ez? Eta hor bai uste dugu EH Bildu bai dela, bai trantsizio ekosozialean, bai etxe bizitza lorrean, bai zaintzan,
zein kulturgintzan mai gainean soluzio bide berritzaileak eta eraikitzaileak jarri izan dituena eta horrek konfiantza eman digula herritarren konfiantza eta sinesgarritasuna eman digula herritarren partetik. Eta are gehiago, ezinbestean, bueno, egun ditugun erronka globalak ikusita, erronka global hoiei erantzun bidea hortik bertatik etorri behar dela, ez? Ba, trantzizioeko sozialean jauzi bat ematetik, ez hoiek energia arloan, baina bai, baita ere, energia sorkuntzan, eta energiaren kontsumoaren inguruko hausnarketaren inguruan, baita ere, zaintzaren inguruan, gaur egun dugun erronka demografikoak hori erakusten digu, zaintzaren sistema aldatu beharra dagoela, zaintzaren ardurak aldatu beharra direla, eta beraz, hor ere, badugula, ba, nolabait herritarrekin batera sistema osoa eraikitzeko ibilbide bat. Eta nola ez, euskara eta kulturaren alorrean ere, ba, badugula gaur egun euskararen erabileraren atzeraldiaren aurrean, eta euskararen aurkako larraldi judizialaren aurrean, ba, badugula ere herritarrekin batera eraikitzeko bide oso bat, eta hori ere ba, txikitik eta hundira egin behar dela, udaletatik, eta beste erakunde batzuetara, beste sektore batzuetara, eta gizartera salto hundi bat eman behar dela. Uhum. Beste aipagaia da, oposiziotik jardutea. Alko zenuke, arlo honetan ere apur basako du, mesedez? Bai, oposiziotik jardutearen ganako arreta jarri nahi izan dugu, ba, uste dugulako egia daela, ba, 149 alkatetza gobernatzeak, ba, lan handana ematen duela, eta zentralidadea hor ere jartzen dela, ba, izan ere, alkatetza bat edo gobernu bat izatean, ba, ematen dizkizu baliabideak politika publiko eraldatzaileetan, eta gobernantza ereduan ere, ba, jauzi handiak emateko, eta ikusgarritasun handia, baina oposiziotik ere lan asko egiten dugu, lan eraikitzaile asko egiten dugu, eta gero, bueno, hauteskundeen emaitzak ere, badira horren islada handi bat. Eta uste dugu hor ere, ba, datozen hiru urteetan, sakontasunez lan egin behar dugula, aztertu behar ditugula oposiziotik nola jardun behar dugun, zein estrategia jarraitu behar dugun, oposizioan proposamenak egiterakoan herri batean eta bestean, ba, nola partekatu guztion artean indarrak biltzeko, eta uste dugu, ba dela oso aberasgarria oposizio eraikitzaile horretan bideak eta estrategiak sakontzea eta aztertzea ba, guztion artean. Beste zalantza batera badugu bukatzeko, konferentzia municipalista deitua dago hautetxientzat edo zein herritarrek dauka aukera gerturatzeko? Bizuko edo zein herritarrentzako aberasgarria dela bertan parte hartzea, ez? Gure kide askok eta askok udalgintzan eta herrigintzan jarduten dute, udal hautetxia izan ezarren, eta uste dugu oso oso aberasgarria dela zentzu hori, ez? Hau da, udalgintza ez dela udal hautetxietara 1,416 udal hautetxietara soilik murrizten, baizik eta udalgintza badela esparru oso bat H. Bilduko kideak bertan jarduteko, ikuspegi zabal bat emateko herri batean eta bestean zer egiten ari garen, eta ikuspegi zabal bat emateko ere, bueno, esan genuen ziklo municipalistaren hasieran jauzi kuantitatibo bat eman genuela, eta orain hori jauzi politiko batean itzuli behar dela, eta beraz, bueno, gure potentzial guzti hori aktibatzeko uste dugu oso aberasgarria izan daitekeela edozein kiderentzat. Baixetasun guzti horiekin gelditzen gara, Onintze Olaga, eskerrik asko goiz honetan gurekin izateagatik.